16. Oñatiko laburmetraik ralliaren irabazlea da... Venga, hau geri hoketa, esan gure izena. Kontuz kortuk, mea koldo, hau geuria hoketa. Inoko tratuekin, etxau inungo dudaik. Gindadangi! Meter para dentro, al boga. Aitatama primua. Galanta. Aldeik paretik. Meter para dentro, al boga. Da, gukin jako tratua, nun gehatu hon ba? Suave, Buen día. ¿Tratu? Gay. Sentitzen dut, benetan sentitzen dut. Baina ez dakizu, zelako mafia da hor goixan. Orduan, zein da tratua? Tratua? Argi jarreko dut. Aurtengo rally txapelketia guk irabazi bio. Etxau besteik. Eta ordainetan? Ordainetan, honi ezingo zatzu, ezetzik esan. Kontxo, Izaro. Zaizaun? Bueno, gauzak esan dako moduan egin baituzue, urrengo municipalak zeuentzako. Dai, aurtengo rally lehiaketia zeuentzako. Tío, ine jak orduan. Apa oinatiko kortuak.